udaleko langileek, udaleko sailei eta udaleko sailetako arduradunei ere ideiatik aurrera abaldu zaien edo eman zitzaien larritasun edo murrizteko mezu hori ulertu izanagatik eta bere kolaborazio hori esker azken udalak lortu duelako 2011 urtea uste baino hobeto bukatzea. Orduan mezu positibo hori da. Gerrian estutu da, gastu korrontea estutu da, eta Maribel esan bezala saiatuz eskaintzen ziren zerbitzuaren kalitatea ez galduz. Bestalde, importante dela esate ere, Maribel esan du bezala, 2011 urte honen bukaeran, bai fondo foral itzuli beharreko 440.000 euro horiek itzuli eta gero dauzkagun 385.000 euroak destinatu edo nahi ditugula 2012an inbertsioak egitea. Ze inbertsio, konkretuki, 300.000 euro, gutxi gora bera, joango lirateke, orain dela gutxi onartu berri den irisgarritasun planeko ekintzak proiektuak garatzera, eta irisgarritasun mailan dauden 300.000 euroekin lehentasunak ezarri behar dira, horretan gaude eztabaidatzen hirigintza batzordetan, eta bertan 3, 4 edo 5 proiektu ikusiko dira, bitaka etxeak egindako irisgarritasun plan horretan agertzen direnak, eta urtengorako apustu egingo dugunak. Eta beste 75.000 euro fijo ere joango dira edo nahi dugu joatea, horretan beste administrazio baten laguntza behar dugu, hain zuzen ere nahi dugu EGAP ikastolan egin beharreko inbertsio batzuetara. Horretan, derrigor, Eusko Jaurlaritzaren laguntza behar da. Planteatzen diren obra edo inbertsio hauek ez luketela bakarrikan, ez likatekela onuradunak EGAP ikastolako umeak, baizik eta herritar guztiok izango garela obra horiekin egiten diren onuradun, egin diren obrak zein dira, zuzen ere, jangela zabaltzarena, gaur egun EGAPeko umeek ez dute baldintzarik egokienetan jangela eta egoera hori hobetu beharra dago. Eta bestalde, gero eta erabiltzaile gehiago daude eskola edo ikastoletik kanpo EGAPeko instalazioak erabiltzen dituztenak. Horren lekuko horren froga dugu, azkeneko pasaren igande honetan, antolatu du udaletxeak San Marcoseko mankomunitateekin batera, 2. eskuko azoka. Orduan, horrelako ekintzak gero eta gehiago daude. Hor ikusten izanik, EGAPen ez dago komunik, adibidez. Orduan, saiatuko gara, obra hauen bidez, eskola ordutik kanpoko erabiltzaile guztiek erabilian izango luketen komun bat egitearena. Bestalde, eskola kiroleko ume gehientsuenak EGAPeko patio erabiltzen dute. Eta eskola kiroleko begiraleek, monitorek, ez daukate inolako biltegirik, beraien materialak eta bar uzteko. EGAP barruan dauden lokal bat edo beste erabiltzen dute gauzak gordetzeko. Eta hori saiesteko, kanpokaldean obra guzti horrekin biltegi berezi bat ere egingo litzaieke.